Ongi etorri beste egun berri batera. Gaur ekainaren 22, osteguna. Bi elkarrizketatu berriz tanen ditugu. Batetik Koldo Martinez, Gero Abaiko Iruñeko zinegotzia, eta bestetik Inigo Oreia, Andramari ikastolako zuzendaria. Baina lehenengo, beti bezala, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1633an, Erromako ofizio santuak Galileo Galilei behartu zuen onartzera lurra zela, eta ez eguzkia unibertsoko erdigunea. Urte batzuk geroago, 1812an, gerra napoleonikoak Napoleonek Errusia indarrez hartu zuen. Egun berean, baina 1940an, Frantzia Alemaniaren aurrean errenditu zen Bigarren Mundu Gerran. Eta bukatzeko, urte bat geroago, 1941an, Bizargorri operazioan Alemaniak Seps inbaditu zuen. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroko gobernuak laguntza neurriak onartu ditu maiatzaren amaieran izandako uholden ondorioz kaltetuak izan ziren Arano, Goizueta, Lesaka eta berarentzat. Gobernuak irakasle hezkuntza laguntzako espezialista eta asistentzia langileen kontratazio masiboa baimendu du, 176,5 milioi euroren truke. Iruñako Gaztediaren etxeak ikasturteari amaiera emanen dio, bertan egindako jardueren erakustaldi batekin, ostegunean Carlos Hirugarrenaren etorbidean. Iruñako udaletxeak kolore berdez eta alboko esklerosi amiotrofikoaren ELA aurkako munduko eguna ikusarazteko argiztatu zuen atzo udaletxearen fatxada. Gaur osteguna fatxada laranjaz argiztatuko da leuzimiaren aurkako astean. Eta ostiralean morez, Dravet sindromaren nazioarteko egunean. Iruñeko udalak eta Nafarroko Unibertsitate Publikoek etxabakoitzeko autokonsumorako baratzen erabiltzailentzako konpostajeari hasiera emateko saioa emango dute. Euripian hasi dira Arizkungo bestak atzo txupinazo ezkilotze eta txopo altxatzea egin zuten. Arizkun ro jaialdia azkeneko aldiz ospatuko dute ostiralean. Andonio Lokiegi, Ibilbedi eta Olaia Intziarte izanen dira holtza gainean. Euskar Abenturako espedizioa Lesaka Urdazu eta Maiurretik igaroko da uztailaren 1 aintzinera. Aste honetako agenda ikus dezagun. Ostegunean, musika eszena Nafarroan mahai ingurua. Musika eszena Nafarroan mahai ingurua antolatu du Burlatako Axular elkarteak. Bertan, Naia Ojeta, Amets Aznarez, Olaia Intziarte eta Igotz Mendez Jofe izango dira. Burutik taldeko Luar Alberdi izango da moderatzailea. Arratsaldeko 7etan Axular elkartean. Bestetik, kantu eta hitza, balerdi. Kantu eta hitza musika zikloaren barne, balerdik kontzertua eskainiko du Oko Andre Maria plazan arratsaldeko 8etan. Sarrera doakoa lekua bete arte, eta euria eginez gero kontzertua erraldoien txokoa izanen da. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titularrean, Volkswageneko hornitzaileek beren etorkizuna sendotzen dute autoelektrikoaren erronkaren aurrean. Landabengo 120 enpresa hornitzaileek ziurtatzen dute piezen fabrikazioa. Horrez gain, bere instalazioetan baterien gelaskak mihiztatzeko proiektua aurkeztu dio Volkswagenek Nafarroako Industria Ministerioari. Perte bigarrenaren laguntzak jaso nahi ditu. Nafarroak autoelektrikoak kargatzeko 1502 gune ditu dagoeneko. Argazki nagusian, 100 lagun, gazteak lehen lerroan, Lagunakeko gimnastek atzo Barainainen jaurtitako suziriaren aireratzea ikusten. Izenburua, festa Euripean. Beko albistetan, Mirabai Eselredin ikastetxeari batxilergoko kontzertuak kentzea geldiarazi du TSJnek. Hortaz, aurrera ginen dute. Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiaren arabera, hezkuntzari buruzko erabakiak konponketa ezinezko edo zaileko kalteak eragin ditzake. Eskuineko albistetan, Kaparrosok bateria birziklatzeko planta bat hartuko du. Behean, Josefina Arregi klinikak 30 lanpostu sortuko ditu Altsasun.
Politikan, PSN eta Geroa bai, gobernu eraketa desblokeatzen saiatzen ari dira. Bestetik, Mutilban, Jago Barrasate Osasunako entrenatzailea eta Pablo Ibáñez jokalaria dira Mutiloako txupinazoaren protagonistak. Eta amaitzeko, futbolean, UEFAk bihar arte atzeratu du osasunari buruzko txostena. Diario de Navarrako titular nagusian, Nafarroako automobil parkearen antzinatasuna handitu eginda eta 14,7 urtekoa da. Transferitutako 10 auto erabilitik 7 dekada bat baino gehiago dute. Argazkian, aterkiak falta izan ez ziren animazioz betetako plaza batek txupinazioa jaso zuen atzo Mutiloan. Izenburuan, ekaitzek ez dute festa lausotzen. Barainainek, Mutiloak eta Orkoienek txupinazoak hasi dituzte, euria egin arren. Eskuineko albistetan Goian, Mirabai Eselredin taldeak batxillergoko kontzertuarekin jarraituko du. Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak haren indarraldia baimentzen du eta gobernuak ez du errekurtsorik aurkeztuko. Behan, bateria elektrikoak berrerabiltzeko planta Kaparroson. 2025an hasiko da hau. Eta amaitzeko futbolean UEFAk 58 orduz atzeratu du erabakia. Garan, titular handian, PSNek eta Geroa baik negoziazioak desblokeatu nahi dituzte. Geroa baik Kontigo Zurekin alderdiaren batera beste bilera bat egitari oko egin ostean, PSNek atzo ireki zuen Usue Barkosek eskatzen duen aldebiko bilera. Banaketa negoziatzeko gehiengoa gakoa. Albiste txikietan, greba feministak badu data, azaroaren 30. Eta argazki nagusiko titularrean, txingorrak eragindako kaltean neurtzeko eta konpontzeko ordua. Euri jasek eta kasu batzuetan azken egunetan eroritako txingor ikaragarriak Euskal Herri osoko labore eta baratzeak kaltetu dituzte. Nafarroako herriberatik Zumaia eta Azpeleteraino. Beko albistean, Rashid Khalidik, Kolumbiak Unibertsitateko historialari palestinarrak, gaineratu du Israelek ez duela negoziatu nahi, eta, beraz, ezinezkoa dela bake prozesu bat egitea. Eta bukatzeko, Goian eskuinean, Yolanda Díazek bere hautagaiak aurkeztu eta pluralak eskatu ditu. Berrian, titular nagusian, alkate makillen 71 gizonen esku. Hegoaldean, udal gehienak osatuta Euskal Herriko 684 herrietatik, soilik 189 dituzte emazteak hausapez. Gasteizen eta Iruñan, Andreak daude agintean. 2011tik lehen aldiz da emakume bat alkate hiribururen batean. Musikan, Arizkun rock musika jaialdiak azken aldia izanen du bihar. Eta beko argazkian eskuinaldean, uzta jodu Kazkabarrak. Laborariek kalte handia jasan dute ekaitzaren ondorioz. Lapurdin, Biper ekoizleen laurdenei eragin die. Argazkian, Ezpeletako lagun bat atzo suntsitutako landa batean. Horren alboan, Bidenek diktadore deitu dio Xiri eta Txina serretu du. Biek tentsioa baretzeko asmoa agertu ondotik. Politikan, EH Bilduren ustez, Jaurlaritzaren zahar-etxeen dekretuak mami gutxi dauka. Eta beko argazkian, Malkon Trebiño aktorea ari da tururena egiten, literaturatik zinemara. Euskal Herria irratian, berri nagusian, familia bat etxegabetu dezakete gaur bustintxurin. Kaleratzea eragozteko elkarretaratzea eginen dute 8:30 aurrera. Familiak bi adengabe ditu eta bustintxuriko Santos Otxandotegi kaleko 53 zenbakian bizi da. Aritu elkarlaguntza sarearen arabera, auzitegiak gaur goizerako agindu du etxegabetzea. Eskuinean Goian, Unai Ualdek, Parlamentuko lehendakariak gobernua ezin dela negoziatu inposizio eta mehatxu bitartez dio. PSNek bilera egutegia inposatu nahi izan duela eta hauteskunden errepikapenarekin mehatxu egiten ari dela salatu du Parlamentuko presidenteak. Bukatzeko, Ibilbedi eta Olaia Ziarte, Arizkun rock jaialdiaren azken edizioan egonen dira. Ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara.
Gaur Koldo Martinez Geroa Bai koalizioko alkategaia Iruñeko udalean etorri da gurekin. Arratsaldeon, Koldo. Arratsaldeon Irune. Bueno, ja alkategai ez, ja zinegotzi. Besterik ez. Alkategai kanpainan zehar nintzen. Hori da. Mi esker etortzeagatik. Eta, bueno, Iruñeko emaitzen balorazioa egin aurretik, galdetuko dizut ea 4 urte hauetan senatari autonomiko gisa, ez, egon zinen lanean. Bai, hala da, parlamentuak erabaki zuen ni izendatzea senatari autonomiko bezala, eta Madrilen 4 urte eman ditut, oso interesgarriak, oso aberasgarriak, eta, bueno, eta jazta, bukatu da, eta hemen nago berriz, Iruñan. Bakizu esate dutela, gazteleraz esaten dute, de Madrid al cielo, eta nik paus hori eman dut, de Madrid al cielo de Iruña. Hori da. Eta zer nolako lorpenak lortu zenituztela esango zenuke 4 urte hauetan? Bai, begira, nire ustez, bueno, senatuan bigarren irakurketarako instituzio bada, ezta? Gauza gehienak kongresuan onartzen dira, eta kongresuan onartzen direnean ailegatzen dira senatura. Ze gertatzen da, senatua Espainiako konstituzioak dio autonomien ganbera dela, baina ez da egia. Zen, azken finean, kongresuan ordezkatuta dauden alderdiak daude ia maila eta neurri berean senatuan, eta beraz ez da autonomien ganbera. Eta nik uste dut hor, ikaragarrizko lan egin behar dela senatuari buelta handi bat eman behar zaio, autonomien ganbera izan dadin. Eta orduan, lorpenak, niretzat lorpena izan da, adibidez, aho batez lortu nuen senatuak aho batez kultura oinarrizko bien esencial bezala deklaratzea. Hau esate duzu eta ematen du lelokeria badela, kostatu zitzaidan ikaragarri, baina lortu nuen. Eta gero baita ere, adibidez, 2022ko aurrekontuak, estatuko aurrekontuak onartu baino lehen, 15 milioi euro lortu nuen gobernutikan Nafarroarentzat. Adibidez, Atarrabiarako 5 milioi urteak direla eta hainbat obra egin dira, eta nik neuk lortu nituen. Lodosan, autobideak ez du Bilborako irtenbiderik, naiz eta diseinatuta zegon autobia egin zenean, eta beste 4 milioi terdi lortu nuen obra hori hasteko. Beste 4 milioi tapiko lortu nuen, hemen Iruñan, konstruziorako industrializazio instituto bat egiteko. Herriberriko gaztelurako 300 mila euro iluminazio berria egiteko gazteluan, eta bar. Beraz, gauza konkretuak lortu ditut, baina horretaz gain, hori garrantzitsua izanik, horretaz gain, nik uste dut oso garrantzitsua izan dela, Nafarroako hainbat biztanleen iritzia entzunaraztea. Ni senatura llegatu nintzenean, adibidez, hainbat ministrok ere etzekiten Joseba Koldovika izen bazela, eta askotan esaten ziaten, señor Koldovika, eta adibidez Carolina Dariasi behin esan nion, ministra Carolina, eta esan zian, zera ministra Darias, eta zuk, en fin, señor Koldovika esan duzu, eta nik era berean, eta beraz, eske ikaragarria da, zer nolako ez jakintasuna dagoen estatu mailan geure euskal gauzetaz, Nafarroaz, eta bar, ez? Dakiten guztia oso mediatizatua dago, eta nik uste dut, hainbat Nafarren ahotsa izan naizela, eta erakutsi diedala, Nafarroa lurralde anitza dela, euskaldunok ere bagaudela. Adibidez, zer lortu nuen? Lehendabiziko aldiz, senatuan legealdi bati hasiera ematen zitzaionean, nik euskaraz eta gazteleraz egin nuen. Hori egin gabe zegoen. Gauza bera gertatu da, por cierto, Iruñeko udalean.
joan zan egunean konstituitu zen Iruñeko udala, eta nik guztia euskaraz eta gazteleraz egin nuen. Eta utzi ezazu gauza bat esaten. Talde aurrerako jon ezintasuna dela eta 4 urte pasako dira, siloi hartatik euskarazko hitz bakar bat gehiago entzun gabe. Baina, beraz, hainbat gauza lortu dut eta nik uste dut senatuan eta nik uste dut batez ere ordezkatu egin dudala eta, Nafarroa hori lurralde anitza dela eta horrekin, ni oso pozik eta han egindako senatuan egindako lanaz, baikor eta pozik. Eta zergatik orduan aldatu zinen postuz? Zergatik erabaki zenuten zure burua alkate gai? Alde batetik kompatibleak dira. Senatari izatea, alkate izatea edo zinegotzi izatea. Eta hori alde batetik. Eta bestetik, Iruñari asko zor dio dalako, ez? Ni ez naiz Iruñan jaio izan, baina 18 urtekin etorri nintzen Iruñara eta ni iruñatar sentitzen naiz, ez? Eta Iruñak asko eskaini dit, eta pentsatu nuen, aukera polita zela, Iruñak emandako guztia nolabait bueltatzeko, ez? Eta uste duzue alkate aldaketa uztelen, bazegoen Itziar, ez? Itziar Gomez. Ez. Itziar Gondu zen alkate gai bezala oain dela 8 urte. Eta aurreko azkenengo legealdian egon dira bi zinegotzi izan dugu, Javier Leoz eta Patxi Leuza, bai. Eta aldaketa hori onurak ekarri dituela uste duzu? Boto arloan pixka bat igo dugu, Iruñan, gutxi, baina igo egin dugu, eta, onurak ez datoz pertsonen aldaketekin bakarrik, baizik eta, 4 urteetan zehar ikusiko dugu onurarik egon den ala ez. Eta orain berriro aukeratuko albazenu, berriro alkate gai aurkeztuko zinateke edo senatari autonomiko gisa bakarrik? Begira, nik beti esaten dut, olako galderei, eta momentu honetan izango zer egingo, olako galderei nik beti esaten dut, badago Diario de Navarrako kazetari bat, beti galdetzen duena, izi, eta nik beti erantzuten diot. Ez horrela, galderak horrela hasten direnean, erantzunak infinitoak dira. Ez dakit, bai, seguruenik bai, baina ez dakit. Baina ez dakizu. Ondo, eta beraz, aurtengo emaitzei erreparatuz, nola baloratzen duzue aurten geroa bai koalizioak lortutako emaitzak? Udalean? Bai. Genituen bi zinegotziak mantendu ditugu, oso hauteskunde polarizatua izan da, eta ez da deus datozenekin konparatuta, ez da deus izan datozenekin konparatuta, baina oso polarizatua izan da, eta, geure bi zinegotziak mantendu ditugu, pozgarria da, zure eta nere artean. Hau, inori ez esan, nik gehiago espero nuen, baina ongi. Beraz, nola baloratzen duzu lehen indarra UPN atera izana? Harritu nahu egia esan, zen, denok esaten genuen, eskuina zatituta doa, eta PP hainbat eta hainbat boto kenduko dio, eta lata guztiz ere, UPN jatxe eginda, baina argi dago, Iruñan, eskuinak indar handia du. Iruintarron artean eskuindar asko dago, asko. Eta horrek bere isla izan du, noski, botoen emaitzetan, ez da. Baina gero Iruñan gehiengoa progresista, ez? Bai, 155 bostak talde progresistei eman die botoa, bai. Baina noski, baina horrek esan nahi du, botoa eman dutenen artean, 155 progresista dela, eta boto eman dutenen artean 155 kontserbadorea dela. Eta hori isladatu da, noski, gaur egun daukagun udalean, ez da. Eta zergatik eman diozue zuen artean, alderdi progresisten artean, alkatetza eskuinari? Nik, hau da, nire ustez, bizi izan dudan, hainbat urtetan bizi izan dudan egoerarik tristeena eta kezkagarriena.
Zergatik gertatu da hori? Bueno, goaz kanpainara. Kanpainan, Alderdi Sozialistak argi eta garbi esan zuen beraiek botoa ez ziotela emango. Ez Kristina Ibarrolari, ez Joseba Zironi, eta euren buruari emango ziotela. Bale. Gustatu ala ez, jarrera zilegi bada. Hori horrela erabaki zuten, eta punto. Bilduk jokatu izan du alderdi hegemonikoa izatera. Eta, bere zer guztia, bere lan guztia, hori lortzeko egin du. Eta Bilduk argi eta garbi esaten zuen, boto gehien zuen taldeak izan beharko lukeela zera alkatetza. Baina hor, bazegoen, ez dakit, bi muturreko jarreren arteko, hori zen posible, zeren Alderdi Sozialistak argi eta garbi esan zuen, ez ziola Bilduri botoa emango. Eta, ze gertatu zen, begira, eta hau, galdetzen diazunez eta eskertze dizut, kontatuko dizut. Maiatzaren 30ean, Elma Saiz atera zen, berak 8 boto zuela jadanik. Bere 5 bereak, 2 Geroa Bairenak eta 1 Kontigo Zurekinera. Eta nik hori entzun nuenean, berehala prentsaurreko bat eman nuen, esanez, ez, hori ez da horrela. Geroa Bai dago, 16 botoekin lana egiteko. Ez 8rekin, ez 5ekin, ez 16rekin. Eta geure arteko adostasunik ez dagoenez, argi zegoen, PSNek esaten zuen ez, eta zerbait egin beharko dugu irtenbide posibleak bilakatzeko, eta noski, Iruñeko 55 horrek dagokion ordezkaritza izan dezan alkatetzan. Oso kuriosoa izan zen, nik hori besterik ez nuen aldarrikatu prentsaurreko horretan. Kazetariak geratu ziren, baina orduan Koldok zer esan du, bere burua aurkezten duela, ez du aurkezten, eta nik ez nuen neure burua aurkeztu inoiz. Kanpaina osoan zehar inoiz. Eta nik behin eta berriz esaten nuen, zerbait egin behar dugu eskuina alkatetzara ailegatu ez dadin. Zerbait asmatu behar dugu, benetan zerbait egin behar dugu. Ze gertatu zen? Bilduk bereari eusten zion, boto gehien lortu duen indarrak izan behar du, lortu behar du alkatetza, legitimoa, zilegia, jarrera zilegia da. PSNek esaten zuen, nik esan dut, nik ez dio dela Bilduri nere botoa emango, jarrera zilegia, guztiz egon, ados egon, ala ez. Eta bai nik esango nuke, bai Kontigo Zurekinek ere, jarraitzen genuen aldarrikatzen zerbait egin behar dugula. Zerbait egin behar dugula. Ze gertatu da? Nik uste dut, bai Alderdi Sozialistak, bai Bilduk, hau esan nahi dut, politika matxirulo bat egin dutela. Ez dira, deus euren jarreretatik, ez dira deus mugitu. Alderdi Sozialistak momentu batean esan zuen, nik ez diot nire buruari botoa emango, baizik eta Koldo Martinezi, ez? Baina nik berriz diot, nik neure burua ez dut inoiz proposatu. Orduan, 3. bide hori, gezurra izan zen, edo, zu hautagai ateratzen? Gezurra ez, nik esaten nuena, denbora guztian esan dudana da, irtenbide posibleak bilatu behar genituela. Nik ez dut neure burua inoiz eskaini. Nik esaten nuena zen, Laurok eseri behar dugu, Amaseinok eseri behar dugu, dialogatu, negoziatu eta albada adostu. Baina nik neure burua, eta Geroa Baik neure burua, ez dugu sekula santan eskaini. Eta horregatik diotsut, ez? Politika matxirulo bat egon da. Politika matxiruloa zer da? Nik nire ideologia daukat eta nire jarrera daukat eta ez naiz hemendik deus ere mugitzen. Eta, tristea da, baina hori izan da gertatu dena, ez? Begira, azken, behin izan genuen hiruren arteko bilera bat. PSN, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin. Gainera, Elma Saizek konbokatu ninduenean, hau ere argi eta garbi izan nahi dut,
nik berehala WhatsApp bat bidali nion Joseba Zironi, zeren nik gardentasun osoz egin dut dena. Osoz egin dut dena. Kanpainan eta kanpaina ostean ere bai. Elma Saizek deitu ninduen, eta berehala esan nion Joseba Zironi WhatsApp bat bidali nion, esan ez, hiruren artean izango dugu bilera gaur. Eta begira, eta gauza kurioso bat ere bai. Joseba Zironek WhatsApp hori irakurri, eta ez ninduen ni deitu, baizik eta Txema Mauleon ni. Txema Mauleon nire aurrean zegoen. Eta batean Joseba Ziron, mintzatu ziren, eta Txemarekin bukatuta gero, hasta 5 minutura niri deitu ninduen. Hori ez da gardentasunez eta aritzea, hori da, en fin, politika matxirulo bat. Eta politika matxirulo horiek, pues olak ondorioak dauzkate. Eta beraz, zergatik ez dugu lortu? Pues bakoitzak erabaki dezala, baina historia nik kontatzen dudan bezala da. Eta faltan bota zenuten udala sortu baino lehen zuen artean laurok elkartzea. Claro, baina hori zen nire helburu bakarra, laurok eseritzea eta erabakitzea. Eta ez nuen lortu. Pena da. Baina gauzak kontatu behar dira, jenteak jakin dezan nola joan den asuntua. Eta asuntua horrela joan da. Zoritxarrez, denontzat zoritxarrerako. Eta Ibarrola alkate bihurtu zen momentuan, zer zen lehenengo gauza? Pentsatu zenun lehenengo gauza? Pues hori, ze ez gai garen teorikoki aurrerakoi, eta guztiontzat gobernu bat nahi dugunok, eta hori, politika matxirulo bat, ez dira. Ni baino, guk bizin egotzi daukagu. Bilduk 8, PSNek 5. Hoien zegoen egiazko ardura eta egiazko erresponsabilitatea, eta ez dira mugitu. Beraz, zuek azkenean... Beraz, begira, beste gauza bada, ez da, kanpainan nire gure zera zen Koldo Alkate, ez? Eta Bilduko hainbatek eta irri egin dit, ez? Koldo Alkate, jaja. Eta gutxi batzuri nik esan diet, vuelve a Zirón, vuelve la ilusión. Ez du ezertarako balio izan. Pena da, baina gauzak horrela dira. Eta orain esaten digute, orain, ja, denok, lau taldeok, elkarrekin, kriston lan egingo dugu, peneren kontra, eta nik esaten nien. 18tik aurrera, eta ez zergatik, eta zergatik ez 17tik aurrera, zergatik ez gara gai izan. Beraz, kontuz, kasu, gauza bakoitza bere denporan eta bere momentuan egin behar dira, ez? Eta, bueno, ikusiko dugu, 4 urte hauek zer eskaintzen diguten. Zuek ala ere, EH Bilduri botoak eman zen izan, Bai, nik lehendabiziko momentutik argi eta garbi esan nuen. Gure botoa, Joseba Zironentzat izango litzatekela, eta Joseba Zironi eman dizkiogu gure 2 botoak. Baina era berean esaten nuena, baina horrekin ez badugu alkate progresista bat Iruñako udalerako lortzen, zerbait egin beharko dugu, eta horretarako laurok eseri behar dugu, eta ez dugu lortu. Baina, noski, guk indar gehien, boto gehien zuen taldeari eman diogu, eta jazta. Por cierto, joan zan egunean Euskadi Irratitik galdetzen ziaten. Eta mintzatu zarete Joseba Ziron eta biok larun batetik ona, eta esan nien, zoritxarrez ez da larun batean, bakizu nik adinagatik lehendakaritza izan nuen legealdi honi hasiera emateko, eta bueno, ekitaldi ofiziala edo bukatu zenean, edo ja Kristina Ibarrola izendatu zutenean alkate, ni Joseba Zironen ondoan eseri nintzen, eta zidan hitzik zuzendu, eta oraindik ere, begira, gauzak nola dauden. Eta benetan min ematen dit, baina gaur zer da, gaur da osteguna, ez dakiz zenbat egun pasatu diren, Joseba Zironek oraindik ez dit eskerrik asko ere esan, guk eman genizkion 2 botoengatik.
ez da funtsezko gauza bat, baina horrek erakusten du nola gauden geure artean ere alderdi eta talde aurrerakoiak Iruñan. Ze egoera tristea, benetan, ze pena ematen didan gauzak horrela daudela ikusteak. Baina, bueno. Eta zergatik uste duzu PSN abstenitu zela? Bueno, PSNek argi eta garbi esan zuelako, ez ziola botoa emango ez Cristina Ibarroli, ez Joseba Zironi, bere buruari emango ziola. Hiruron artean izandako bilera horretan, Elmasaizek argi eta garbi galdetu zian. Koldo, zuk zer egin behar duzu? Eta nik esandakoa. Gure bi botoak Joseba Zironi emango dizkiogu. Eta Elmasaizek esan zian, gu prest geunden zuri emateko. Baina zuk zeure buruari ez badiozu botoa eman behar, noski bazdu zentzu handirik, guk zuri ematea eta abstenitu egin ziren. Beraz, PSNek nolabait bere hitza bete zuen, naiz eta hau argi eta garbi esaten dut, baita ere, nire gustokoa ez izan hartu zuten erabakia. Zilegia zen. Zilegia da PSNek egin zuena. Zilegia da, esan zuten ez diot ez honi ez besteari botoa emango, eta ados etor zaitezke horrekin ala ez. Baina zilegia da. Eta zilegia da baitere Bilduk mantendutako egindakoa. Bilduk esan zuen zera boto gehien lortzen zuen, eta indarri eman behar zitzaiola, eta mantendu zuen, eta zilegia da. Baina, karo, zilegitasun ez zilegitasun, gaur Cristina Ibarrola daukagu alkate. Eta guk berriz diotsut, eta ez naiz, egunen baten aspertuko naiz, baina ez naiz aspertuko hau esaten. Ez gera gai izan elkarrekin eseritzeko, negoziatzeko eta adosteko. Eta hori, gu guztion bizkarrean dagoen zama eta pisu handia da. Noski, guk 2 boto. Beste batzuk 8, beste batzuk 5. Eta Ibarrola alkate bihurtu bezain pronto, Txema Mauleonek kontigo zurekinak planteatu zuen zentsura mozura bat. Zentsura mozioa, bai. Txema izan duzen zera medioekin hitz egin zuen lehenbizikoa, bere ondoren nindoan, eta egon nintzen aretora, eta kazetari batek galdetu ziren. Eta zer uste duzu? Eta guaintxe bertan hautatu dugu alkatea, gustatu ala ez, gu Iruñako alkatea da, eta baita ere nere alkatea, gustatu ala ez, eta momentu honetan zentsura mozioa hitz egitea, iruditzen zait, marzianada bat, ez? Dena dela, nik ulertzen dut, Txema oso azarrez egon, politikoki azarre, eta, gauden egoeratik ateratzeko irtenbide posible bada. Bere ustez, nire ustez momentu honetan irtenbide ez posible bada. Ikusiko dugu, eman beharko diogu Cristina Ibarrolari, ez dakit, 1 egun, 6 hilabete, urtebete, ikusteko nola ateratzen den dagoen egoeratik, zen azken finean minorian dago, maila baino minoria handiago batetan, eta ikusiko dugu, baita ere, beste laurok, zer nolako gauzak lortzeko gai garen, ala ez, beraz, Hori galdetu behar nizunea, nola izango den UPN-eren alkatetza berri hau? Pues nik uste dut mailaren antzekoa, eta tristea, hasteko tristea. Joan egunean, Cristina Ibarrolak deitu gintuen, ez denak, zeren uste dut Bildu ez duela deitu, eta PSN-koak ez ziren joan, baina ni joaten naiz leku guztietara. Deitzen nauten leku guztietara, eta deitzen ez nauten hainbatetara ere bai. Nere burua ikus dezaten eta jakin dezaten geroa bai hor dagoela. Eta Cristina Ibarrolari, oso, bera ere medikua da, elkar ezagutzen dugu aspaldidanik eta hola, eta nik esan nion, Cristina, ez zera gai izan, arratsaldeon triste bat ere esateko. Ez zara gai izan. Arratsaldeon. Eta esan zian, que yo no hablo euskera. Eta esan berdin dio, arratsaldeon. Eta keinutxo bat izan zitekeen, ez? Hori ere ez da
Gaur egun, adibidez, Maria Txibitek beti esaten du, egun on, arratsalde on, eskerrik asko, besterik ez du esaten generalean, baina, bueno... Hitz gutxi batzuk. Hitz gutxi batzuk, bueno, keinutxoak tira. Orain arte, ikusi gabeak zeudenak, ez? Eta nik uste dut upeneren alkatetza izango dela, Maiaren antzekoa, dialogo gutxi, gardentasun gutxi, herri, auzo, kultur, gazte taldeekin bilera gutxi, ez da oso partizipatiboa izango, nire ustez, lau urte gogorrak datozkigu. Eta ez dezagunantz. Eta alkate euskarafobo bat daukagu, gu lauron ezintasunagatik. Eta guk laurok, lau talde progresistok erabaki dugu, gauza bat dela edo bestea dela, alkate euskarafobo bat izango dugula Iruñan. Eta hori berriz diot, Geroa Bairen erantzukizuna 2 botoena da. Beste batzuk 5 zeukaten eta beste batzuk 8. Gero Gurutze enparantzan subterraneo bat sortuko dela... Parkina, bai, bueno, esaten dute, UPN-ek oso zaila izango du ezer egitea 4 urteotan, baina begira, gehiengoa oposizioan egongo garelako. Baina begira, hor dago Gurutze enparantzako parkina, ez? Maia alkateak en funciones eta minorian zegoela, lizitatu zuen obra. Gehiengoa kontra, baina egin du, zergatik, alkateek oso botere omnimodoa daukatelako, ia omnipotentes direlako, ezta? Eta lortu du eta egin du. Beste gauza asko egin duen bezala. Ja, alkatea, udala en funciones zegoenean, adibidez baitere, erabaki zuen zolua saltzea, noski, hainbat diru lortzeko, baina entitate pribatuen esku utzi zuen, zolu hori, eta hainbat gauza, beraz. Hori da guk erabaki duguna. Lauron artean erabaki duguna, zoritxarrez. Hala ere, Kristina Ibarrolak esaten du bere marra gorria EH Bildu dela. Hau da, zuekin negoziatu halko duela, ez? Bueno, noski, eta nik beti, eta nik argi eta garbi esaten dizuet baita ere, zentsura mozioa aipatu zuenean txema, nik esan, bueno, burutik ere ez zait pasatzen, momentu honetan zentsura mozioa hitz egitea. Eta noski, ointxe bertan ezaizut, ez? Nik uste dut, gonbidatzen zaituen leku guztietara joan behar duzula, eta gonbidatzen ez zaituen lekuetara ere bai. Bai, noski, gu prest gaude, alkateak deitzen bagaitu, berarekin biltzeko, eta geure pentsamentutik erabakitzeko, ze gauzei baietz esaten diogun, eta ze gauzei ez. Eta lehen aipatu dut polarizazioa. Eske hori da, azken finean polarizazioa izan da Iruñako udalaren egoera zer honetara ekarri duena. Batzuk guzti alde, beste batzuk guztiz kontra, eta ematen du, ezin dugula geure artean hitz egin. Polarizazioa, nire ustez, dagoen gauzarik txarrena. Demokrazia, dialogoa, negoziazioa eta adostasuna da. Eta hori ez badago, hori bultzatzen ez duena, hori egiten ez duena, ez da demokratikoki politika egiten. Eta hori gertatu da Iruñan. Batzuk besteak ukatu egin dituztela eta... Eta egoera hau ere ematen ari da orain Nafarroako gobernuaren eraketarekin, ezta? Bueno, bai, nolabait bai, baina Txibitek baita ere esan du Bildurekin mintzatuko dela, baina ez duela Bildu gobernu barruan sartuko. Bueno, baina momentu honetan, eta oso kuriosoa da baita ere, ez? Neri, udalekoa gertatuta gero, hainbatek eta hainbatek esaten ziaten, bildutar batzuk esaten ziaten. Orduan gu ez gara abstenituko. Bueno, hori zuen iritzia da, eta zuen jarrera da, ez da? Baina zuen abstentziorako beste gauza askoz garrantzitsuago badago. Eta da, Geroa Baik adostasuna lortu behar duela PSN-erekin gobernu hori osatzeko. Eta momentu honetan, gaur ekainak 22,
adostasun hori oraindik ez dago. PSN eta geroa bai momentu honetan, bi taldeok ideia oso ezberdinak dauzkagu Nafarroako gobernuaren osaketari buruz. Eta ez badugu adosten, postakit, ze gertatuko den, agian PSNek Bildurekin egin dezake gobernua, eta gu kanpotik esemitu, ala bultzatu, ala, en fin, ez? Baina, egoera hori da. Baina kurioso, eta oso kuriosoa da, ez da, zen, azken finean, 4 urte hauetan, Espainiako PSOE, goatzen zara, PSOE, gal, berdin da, bueno, Espainiako PSOE, eta Bildu egon dira maite minduta, nola baita esateko. Espainiako gobernuak atera duen guztia, guztia, Bildurekin atera du. Eta beste batzukin, baina baita ere Bildurekin. Nafarroako gobernuak ere, batez ere PSN eta geroa bai, atera duen guztia, Bilduren laguntzarekin lortu du. Oso kuriosoa da, zen guri Maria Txibitek hainbat aldiz esan digu, asko errazagoa da Bildurekin negoziatzea geroa bairekin baino. Kuriosoa da, horrek esan nahi du, zer nolako adiskidetasun, zer nolako kidetasuna izan duten beraien artean. Eta, karo, argi dago, Bildurekin momentu honetan zerbait egitea, estatuan prezio bat suposatzen duela. Eta horregatikan, nire ustez, momentu honetan alderdi sozialistak bai estatu mailan, bai Nafarroaren mailan hartu duen erabakia. Nik, begira, luzatzen ari ba naiz, esai bazu, Ez, egon. Bale. Felix Bolañosi, argi eta garbi esan nion, izan genuen desenkuentro potente bat, aurtengo aurrekontuak zirela eta, hogeta biko aurrekontuak zirela eta, gutxo gora bera, 15 kilo lortu nuen Nafarroarentzat, 23an ez zidaten ezer eman. Eta nik aurrekontuen kontra bozkatu nuen, estatuko aurrekontuen kontra. Planteatu nizkien, hainbat gauza Nafarroarentzat, eta Espainiako alderdi sozialistak esan zian ezetz, beste horiek ez zirela posible, beste batzu bilatzeko, bigarren eskaintza bat egin nien eta gauza bera gertatu zen, ezezko borobila maziaten. Eta orduan nik esan nien argi eta garbi, ez nauzue behar, ja dena adostuta daukazuelako beste batzuen artean Bildurekin, noski. Eta ez nauzue behar, aurrekontuak aurrera atera daitezen, baina quid pro quo, zuek ni ez nauzue behar, nik ez dizuet aurrekontuen aldeko botoa emango. Eta kontra bozkatu nuen. Baina Felix Bolañosi esan nion, Felix, jarraitu horrela, Bildu haundi egiten. Hauteskunde autonomikoak ailegatzen direnean, horrela jarraitzen baduzue, benetan, egin ezazue gobernua PSN eta Bildu, eta Bilduren artean, eta geroa bai, kanpotikan, segurue, 95%an ados egongo gara. Baina, agian, beste gauza batzutan, bastenituko gara. Baina egin ezazue gobernua zuen artean. Eta esan hori da, geroa bai den jarrera ofiziala, eta esan nion, bira, hori da, senatari autonomikoak esaten dizuna, eta bai estatu nahi baduzu, ea, hori geroa bairen jarrera ofiziala den ala ez, dei egiozu geroa bairi, dei ezazu koalizioa eta esango dizute. Politika hala da, esan nahi dut. Bikoten artean izaten dira mesfidantzak batzutan, ez? Eta hori maite diren bi pertsonen artean, pentsazazu politikan ze gerta daiteken zen, politikan ez dugu elkar maite, batzutan pentsatzen dugu, zurekin biltzea eta zurekin eskutik lotuta joatea gu biontzat ona dela, baina eta batzutan hori gertatzen da eta beste batzutan ez. Neri Bildurekin izandako bileretan eta Bildukoek esaten ziaten, eta zergatik alderdi sozialistak baztertzen gaitu eta eskluitzen gaitu, niri ez galdetu, ni ez naiz PSN-koa,
Eta ni ez naiz gainera, PSOE-rekin adibidez, zuek izandako harremana izan, beraz, harreman bero eta maitagarria izan, beraz, zuek jakin guzu, baina niri ez galdetu. Hala ere, PSN-ek edo Txibitek zehazki antolatutako bileretara, geroa bai ez da agertu, ez? Bai, ez gera agertu, Txibiterekin geratu ginelako, hiruren artean, bilerak egin baino lehen, gu bion artean egin behar genituela bileraren batzuk. Zertarako? Bueno, alde batetik, programa adosteko, eta baita ere jakiteko gobernuaren egitura. Txibite Andereak momentu batean esan zigun, bera gobernuaren birregitura berri batetan ari zela pentsatzen. Eta orduan, klaro, esan genuen, bueno, baina ze ari zara pentsatzen, nola egituratu nahi duzu zure gobernua, nola egituratu nahi duzu koalizio gobernua. Zen, klaro, hori garrantzitsua da, baietz, ala ezetz, barruan egoteko, ala kanpuan geratzeko. Eta horretarako guk esaten genion, bueno, hori argitzeko, noski gu bion arteko bilerak behar ditugu. Eta ez gaitu konbokatu, eta berehala erabaki zuen, kontigo, geroa bai eta PSN-ek bilduko ginela. Eta guk esan genion, noski, hau arauak haustea da, konfiantza galdu dugu, ez duzulako egin esaten zenuena. Gu biok elkartu behar ginela, noski, programa minimo bat eta gobernuaren egitura ezagutzeko edo jakiteko. Eta adosteko. Ez da hori gertatu, eta gaur bertan atzo gauean jakin genuen, astelena baino lehen, bilera bat izango dela PSN eta geroa bairen artean, gauza guzti hauek adosteko edo behintzat mintzatzeko. Eta mintzatu ondoren adosten baditugu, aurrera joango dugu, noski, gobernu berria osatzeko asmoz, kontigo zurekinekin ere bai, baina beharrezkoa da, noski, gu bion arteko... Eta zer pentsatuko dute kontigo zurekinekoek? Bilera hori... Gu kontigo zurekinekoekin mintzatu gara, eta esan diegu, zergatik nahi dugun bilera bilateral hori. Eta, nahi dutena pentsa dezaket, eta zilegia da, noski, baina, eske, gauza horrela dira, gobernu programa oso garrantzitsua da, adostasunak eta desadostasunak kontutan izatea oso garrantzitsua da, programa bat egiterakoan, eta noski gobernuaren egitura. Begoña Alfarok momentu batean esan zuen beraiek 15% daukatela, botoen 15%, eta olako ordezkaritza bat nahi dutela gobernuan. Guk adibidez azken legealdian ez genituen gauzak horrela planteatu, ez da orain ere. Guk PSN-ek guk baino kontseilari bat zeukan gehiago, eta guk, argi eta garbi esan genuen, zer nahi genuen, lehendakari ordetza bat, lau kontseilaritza eta senatari autonomikoa. Eta beraiek, izan dituzte ez dakit zenbat kontseilari eta lehendakari ordetza, eta bar, eta zuzendari orokor, eta bar, guztiz desorekatua zegoen. Baina guk, lasai geunden, guk momentu hartan, 2019an erabaki genuenarekin. Eta lasai gaude baita ere, orain, exigitzen dugunarekin. Programa adostu, eta gobernu berriaren PSN-ek proposatzen duen egitura berria ezagutu. Eta adosterik baldin badau, adostuko dugu. Eta bestela, ez. Hala ere, aurten bi parlamentari gutxiago ez, zeuki dituzue. Bai, baina beharrezko gara, neurri berean beharrezko gara. Badago beste irtenbide bat. PSN-ek Bildurekin egitea gobernua. Hor dago. Lasaitasun osoz, beharrezko gara. Ez badu Bildurekin egin nahi, Eta zer suposatu zuen Unai Ubalderen berrera aukerak eta horrek? Begira, hasiera batean, egia da, hori esatea ahaztu egin zait, hasiera batean Alderdi Sozialistak
parlamentuko lehendakaritza ere nahi zuen. Eta guk argi eta garbi esan genion, gutxienez orain daukaguna gobernuan nahi genuela. Eta hots, kargu horien eta erresponsabilitate horien artean parlamentuko lehendakaritza zegoen. Hasiera batean PSN guztiz itxi zen esan ez, beraiek nahi zutela beraientzat parlamentuko lehendakaritza, aldatu da, aurrera pauso minimo bada. Baina oraindikan, nik esango nuke gauzarik garrantzitsuenak aidean daudela. Programa eta gobernu berriaren eraketa. Edo egitura. Nola ikusten duzu ultraeskuindarrek Voxek bi parlamentari? Hau da, gobernuan sartzen direla. Ikaragarrizko zoritxar bat. Voxekin gertatzen dena da zurituak izan direla, blankeatuak izan direla. Oso kezkagarria da Voxen igoera, bai Nafarroan, bai estatu osoan, oso kezkagarria. Voxen igoerak suposatuko duelako eskubideen murrizketa, emakumeen eskubideen murrizketa, LGTBI munduaren murrizketa, memoriaren kontrako politikak, autonomien kontrako politikak, eta grabeena ez da hori, baizik eta ni honetan neurri batean behintzat, Pedro Sánchezekin bat nator, grabeena dena da Alderdi Popularrak Voxen hainbat eta hainbat planteamendu bereak egin dituela. Beraz, oso egoera kezkagarri batean gaude. Lehen esandakoari bueltatzen banaiz, politika matxiruloak alde batera usteko unea da, talde progresistak elkarrekin lan egiteko unea heldu da, eta benetan geure artean zintzoki lanean egiteko. Eta honen harira nola egiten diezue aurre hauteskunde orokorrei? Bueno, denok egiten dugun bezala. Pedro Sánchez oso abila, oso gaiztoa, ez dakit nola kalifikatu izan da uztailako 23an hauteskundeak konbokatzeko. Denok uste zinean harrapatu gaitu, eta horrela ahal dugun bezala. Zergatik aurreratu ditu hauteskundeak? Hombre, nik uste dut beldur zegoela gauzak horrela jarraitzen bazuten, berak geroz eta boto gutxiago izango zuela. Eta nik uste dut hori izan dela arrazoirik nagusiena. Oso tristea da, oso kezkagarria da. Eta parlamentariren bat lortzea espero duzue aurten? Noski, bestela ez zara aurkezten. Baina esperantzan dituzuela. Bai, noski baietz, begira, hauteskunde oain maiatzaren 28ko hauteskundeetan lortutako botoak lortzen baditugu, parlamentari bat lortuko dugu. Eta hori guretzat oso garrantzitsua da. 80.000 boto lortu ditugu hauteskunde autonomoetan, Nafarroako parlamenturako, jende horrek, botoa eman digun jende horrek, botoa ematen badigu oraingoan, parlamentari bat izango du geroa baik Nafarroako gorteetan. Eta hori oso pozgarria da, eta horri eutsi egin behar diogu. Eta gainera, gauza bat erantziko dut. Argi eta garbi dago, geroa bai indartsu dagoenean, gobernu aurrerakoiak daudela. 2015ean, udalean, geroa bai nahiko indartsu zegon, gobernu aurrerakoi bat izan genuen. 2015ean parlamentuan, geroa bai indartsu zegon, gobernu aurrerakoi bat izan genuen. 2019ean, geroa bai indartsu zegon, parlamentuan, gobernu aurrerakoi bat izan dugu. 2023an, geroa bai nahiko indartsu dago, nik espero dut gobernu aurrerakoi bat izango dugula, baita ere Nafarroan. Oso garrantzitsua da, geroa bain horregotea. Maria Solana aurkeztu duzue zerrendaburu, ez? Zergatik, Maria? Bueno, pentsatuko genuelako oso pertsona aproposa dela, bera parlamentaria izan da, gobernukidea izan da, nahiko ezaguna da, bere departamentuan hainbat
proiektu aurrerakoiak bultzatu dituelako, hots eskolae, eskuinak hain gogor eta hain bortizki kritikatu zuen programa, euskalduna da, bueno, nik uste dut oso aukera ona dela. Eta nola ikusiko zenuketen eskuinaldekoek gobernuan, Espainiako gobernuan, gehiengoa lortzen badute? Ze papel edo ze egingo zenukete ezkerraldeko alderdiek? Bueno, argi dago, bueno, posible da, zoritxarrez posible da, eta ez da bakarrik posible gobernura llegatzea, baizik eta argi eta garbi, Feijok argi eta garbi esan du ze gauzak botako zituen atzera. Eta atzera botako zituen gauza guzti horiek, pertsonen eskubideekin, pertsonen ongi izatearekin, pertsonen bizitzarekin, pertsonen duintasunarekin, memoriarekin, hizkuntzekin, geure hizkuntzekin, zer ikusia daukate. Zer egingo genuke, noski, oposizio serio eta posibilista bat. Kanpainari begira, uztailaren 7, San Ferminetan, zer eginen duzue? San Ferminetan jai. Egingo dugu gauzaren bat, noski, baina nik uste dute Iruñako eta Iruñerriko jendea ez dela zera hauteskundeetan pentsatzen ariko egongo, ezta? Eta bai, gauzaren batzuk egingo ditugu, noski, baina batez ere gure kanpaina presentziala, nolabait esateko, bigarren uztailaren bigarren astean. Eta zer espero duzue kanpaina eta gero, jendea boto, osea, animatuko diezu jendea? Nik uste dut ikaragarrizko abstentzioa egongo dela. Eta hori oso penagarria da, eta kezkagarria da. Baina hori da baita ere, Pedro Sánchezen erabaki baten ondorio. Nik uste dut abstentzioa handia egongo dela, eta horregatikan nik animatu egiten dut, oporretan doan jente guztia, korreozko botoa eska dezan, eta bota dezaten, botoa eman dezaten. Botoa ematea demokrazia batetan oso garrantzitsua da. Demokrazia momentu honetan kilikolo dago, hor dago ultraeskuindarren igoera, eta demokrazia kolokan dagoenean, demokrata garenok ahalegin handiago bat egin behar dugu demokrazia bultzatzeko eta sustatzeko. Eta noski, denok daukagu oporretan joateko eskubidea, baina baita ere, nire ustez behintzat, badaukagu botoa emateko beharra. Areago, momentu honetan bizi dugun egoera kezkagarri honetan. Koldo, nik uste hemen utziko dugula bestela, luzez, luzatuko ginen. Goiz guztia eskaini dezaizuket, Ez, baina oso. Plazer bat izan da. Nik esan dut hainbat gauza kontatu dudala, ez da? Bai, pile bat gauza. Ni oso, begira, lehen gardentasuna aipatu dut. Nik ez daukat problemarik gauzak diren bezala edo behintzat nik ikusten ditudan bezala kontatzeko. Oker banago zuzenduko ditut eta oker ez banago, esandakoa esanda dago. Bueno, mila esker eta mila esker denbora gurekin eskaintzagatik. Badakizu plazer bat izan dela eta plazer bat dela beti. Kanpainan etorri nintzenean ere, gorkarekin oso gustora egon nintzen. Zurea baino elkarrizketa gogorrago bat. Gogorragoa izan zen. Baina oso ondo, bene-benetan. Mila esker, Koldo. Zuei. Gaurko eta biharko eguraldiarekin goaz orain. Gaur eguraldiak egonkortzera egingo du. Hala ere, goizean goiz zaparrada batzuk botako ditu. Bereziki kostaldean eta Kantauri isurialdearen ekialdean. Egunak aurrera egin ahala atertzera egingo du eta ostarteak irekiko dira. Arratsalde eguzkitsua izango dugu eta eguna amaitzerako oskarbitu egingo du. Iparraldeko haizea ibiliko da eta temperaturari dagokionez aldaketa gutxi, baina igotzeko joerarekin. Ostiralean giro eguzkitsua eta temperaturaren igoera nabarmena. Egun sentian lainoa sor daiteke eta beho-hodei batzuk izan ditzakegu kostaldean. Hala baina, segituan jasoko du eta gainerak orduetan eguzkitsu egongo da, hodei gutxirekin. Haizea aldakor eta ahul ibiliko da hasieran eta arratsaldean brisa altxatuko du. Temperatura maximoak nabarmen igoko dira, bereziki barnealdean 25 eta 30 graduren arteko balioekin.
Arratsaldeon eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara. Gaurkoan Inigo Oreia Andramar ikastolako zuzendari pedagogikoa daukagu gurekin. Ongi etorri, Inigo. Etorri eta arratsaldeon guztioi. Arratsaldeon. Nafarro osoan bai, aurtengo Nafarro oinezeko abestia aurkeztera dator, eta aldez aurretik, abestia eta bideoklipa aurkeztu aurretik, jakin dezagun zeintzuk izan ziren ikastolaren helburu nagusiak aurten Etxarriarana zen ospatuko den Nafarro oineza, zehazki urriaren 8an. Beraz, zeintzuk izan ziren finkatutako helburuak? Bai, hor, Nafarroa oineza hartzen duzunean beti planteatzen dituzu helburu batzuk, ez? Eta, bueno, guk bagara euskararen arnasguneetan gauden ikastola bat, Sakanan, hain zuzen ere, eta, bueno, hori iruditu zitzaigun, badago kezka gaur egun, gainera toki desberdinetatik, UEMatik, Sakanako mankomunitatea berak, alarmak pizten ari dira, euskararen ezagutza gure zonaldetan berakaz badoa ere, erabilera bai moteltzen ari dela, ez? Orduan, bueno, guk hor aldarrikatu nahi genuen eremu hauetan, arnasguneetan gauden ikastolon lana, eta izan nahi dugu pixkat zirikatzaileak eta euskararen bultzatzaileak, ez? Orduan hori zen helburuetako bat, beste helburuetako bat da, gure hezkuntza eredua aldarrikatzea, azkenean oinarritzen gara auzolanean, herri proiektu bat gara, bokazio publikoa daukagu, aniztasuna guretzat oso garrantzitsua da ikastolan, eta hori egunerokotasunean nola bizi dugu, eta ere bai Nafarroa oinezari eman nahi genion ere, hori aniztasuna lantzeko esparrua izatea ere bai. Eta azkenik, gure ikastolaren proiektua bada belaunaldi transmititu den proiektu bat, 54 urte ditu gure ikastolak, eta hor prozesu horretan ere, belaunaldi transmititzen den eredu berritzaile aldi berean, eraldatzaile eta ekarpena egin nahi diona gure kasuan Sakanan, ez? Eta honen harira bestiaren izenburua sortu zen, ezta? Zergatik aukeratu zenuten izenburu? Hori, hain zuzen ere, pixka bat helburuekin bat eginez, oso egokia iruditu zitzaigun gure ikastola eta ikastolen realitatetik haratago jotzea, eta hor Nafarroan agerikoa da, eta hor bai gure ikastolak, gainontzeko ikastolek, kontseiluak, behatokiak, euskalgintzak aldarrikatu dugu eta aldarrikatzen dugu Nafarroan euskara ofiziala izan behar dela Nafarro osoan, eta gaur egun daukagun zonifikazioak ez duela laguntzen horretan, ez? Horregatik, hor pixkat aldarrikapen hori mahai gainean jarri nahi genuen. Hain zuzen ere, egin genuen mahai inguru bat, nahiko maila altukoa, eta hori zen, ateratzen zen kezka bat, bai hezkuntzan eta bai euskaran, ez? Nafarroan daukagun zonifikazioak nola baldintzatzen duen euskararen zabaltze eta erabilera, ez? Eta eskubideen ikuspegitik. Orduan, pixka bat horrekin bat eginez, eta ere gure helburuarekin bat eginez, esan dizudan bezala, gure helburua zen ere euskararen sustatzaileak izatea, eta ernazgunetan bereziki, baina ere Nafarro osoan hori jarri nahi izan genuen agerian, ez? Eta, kantaren gaia hori da, ez? Nafarro osoan bai, tituluak laburtzen du pixka zein den asmoa, ez? Euskara Nafarro osoan ofiziala izatea, eta hori da aldarrikatzen duena, eta Nafarro osoan aukera izatea horretarako, eta, hor letra Maialen Arzaiusek egin du, eta musika Joseba Tapiak, baina, hor pixka bat hori da islatzen dena, ez? Nola gaur egun herri batzuetan, segun ze zonaldetan zauden, euskalduna den, mistoa den, edo ez euskalduna, edo diskriminatuan, aukera duzun, eskubide batzuk dituzun, edo ez, ez? Orduan, altsasun bai, ez, esaten da, Andosian ez, adibidez. Andosian ez, esan nahi duena, hori da, ez, Andosian ez dagoela eskubiderik. Ez dela egiten, baizik eta ez dagoela eskubiderik, ez? Eta, pixka bat horren aldarria izan nahi du. Hori da, bestiak hainbat herri aipatzen ditu eta batzuetan esaten du ez, eta bestetan bai. Hori da, euskararen ofizialtasuna lortzeko, sonifikazioari salaketa egiteko, ez?
Hori da hain zuzen ere, ez? Batzutan badaukagu aukera egiteko eskubideak ditugu, sakanan bertan, bai hezkuntzan, bai osasungintzan, administrazioaren aurrean, nahiz eta gero askotan ez bete eskubide horiek, baina beste toki batzutan ez daukate errealitate hori. Eta adibidez gure ikasleei ulertezina egiten zaie, zergatik, ez dakit Castejongo ikaslek esate baterako ez dauzkaten euskaraz aritzeko eskubiderik, ohiko esparru publikoetan, ez? Gero leloa hotsein da, zergatik. Bai, hotsein bada hemen sakanako euskalkiarekin lotzen den hitz bat. Orduan, esan nahi du hotxe egin, deitu edo izango litzateke, zarata egin, aldarrikatu ere, zentzu horretan erabiltzen da. Eta, hori irutu zitzaigun indarra zeukala, batetik sakanako guk erabiltzen dugun, egunero erabiltzen dugun hitz bat dela, baina aldi berean indarra zeukala eta ere guk lehen aipatu dituan helburu horiek aldarrikatzeko balio zuena, ez? Hor, da, hotsegin nahi diogu euskarari, hotsegin nahi diogu gure hezkuntza ereduari, hotsegin nahi diogu euskararen ofizialtasunari, orduan pixka bat hortik doa gure leloa. Eta horren arira logoa ere bozgorailu bat da, ez? Hori da, hemen atzean dudan, bozgorailu hori da gure logoa, eta entzutzen ere, bat dator horrekin, ez? Hotxe egiteko eta hotxe egiteko bozgorailua, ez? Orduan, egia da, nik uste jokua ematen ari dela, eta hori, bat dator leloarekin eta helburuekin. Eta nortzuk izan dira abesti honen parte? Bai, hori lehen aipatu dizuan bezala, Maialen Arzaiusek egin du letra eta musika Joseba Tapia. Baina, gero, Joseba Tapia bideoklipan eta agertzen da, baina abeslariak 5 emakume dira. Ere pixka bat ere, emakumeak lehenengo lerroan jarri nahi genituen. Horietako 3 nafarrak dira, Olaia Intziarte, Nerea Erbiti eta Maider Antza, eta horietaz gain Leire Letu eta Kristina Arantzabek. Oso abeslari onak eta puntan momentu honetan dauden abeslariak, ez? Eta musikan hor ere badago maila altuko jendea, ez? Dago Jon Celestino trompetarekin, Amets Aznarez tromboiarekin, Eneko Urrestarazu eta Arkaitz Nagore, Santi Etxeberria, Iker Uriartek lagundu baterian, hor badira musiko ugari eta maila oso altukoak, ez? Hau egin dugu Peio Eskalariaken estudioan, grabatu da, eta, ja hor bideoa dronetikan Airworks estudioak diseinatu du. Eta instrumento horien aukeraketa arrazoi berezirik izango luke edo... Ez, horre pixka bat kanta egitearen lana edo ardura edo Joseba Tapiari pasa genion, eta berak oso gogo honez hartu zuen, eta bera azken boladan lan egiten ari da asko musikari gazteekin, orduan musikari hauek guztiak dira berarekin azken boladan aritzen direnak, esan bezala gazteak dira, baina oso maila altukoak, eta horietako asko nafarrak dira, ez? Orduan, oso egokia, ez? Kanta honetarako ere bai. Eta nola antolatu zenuten bideokliparen grabaketan? Zein herritan grabatu zenuten? Bai, horre, Andra Mari Kastola etxarrin kokatzen bada ere, eta ere Arbizun gela bat daukagu, baina guk sakanako 14 herritako ikasleak hartzen ditugu. Orduan, hor bertan, irudietan agertzen dira gurera etortzen diren herri desberdinetako irudiak, ez? Agertzen da Arbizu, Arbazu, Lixarrengo, herri desberdinak. Orduan, hor batez ere protagonistak dira haurrak, ez? Gure ikasleak, eta gero musikariak, ez? Orduan, esan duan bezala, grabaketa egin zen Arbizun Peio Eskalariak duen estudioan, baina gero ja kanpo irudiak gertzen dira etxarriz gain beste herri batzuk. Beraz, parte hartzea handia izan dela esango zenuke, ez?
Bai, eta gero hor ere, bueno, ahora aipatzea ere bai, zonifikazioarekin lotuta ere momenturen batean agertzen da Nafarroako mapa bat eta herri desberdinak, eta hori, bueno, hori Iker Uribek, bueno, grafiti egileak eta hori bere ekarpena izan da, ez? Orduan, bueno, hori gure patioan dago, ziurrezki orain osatuko dugu eta ja Euskal Herri osoko mapa eginen dugu, baina bueno, berak ere bere ekarpena egin zuen horretan. Abestiak harrera ona izan Bai, jendartean. Atseginez ikusi dugu bueno, entzuten ari dela, desente, jendeak bentsat oso kritika onak jaso ditugu. Egia da letra ez dela erraza ikastea, ez duka esan duzun bezala herri askoren izenak, eta bueno, eta nik uste letrak mamia baduela, pixka bat Maialenen lanari jarraikiz, baina gero musika oso itsaskorra da, oso dantzagarria, nik esango nuke, bueno, baita kutsu txarangero duela, ez? Eta egia da, argitaratu eta bai YouTubeen eta Spotifyn hor ikusten da, ez? Gorakadoa entzumenak eta agian beste urte batzutan, baino arrakasta gehiago. Eta gero ere mezuarekin oso kritika ona jaso ditugu, jendeak ikusten duelako hori azken batean dela gaur egun Nafarroan mahai gainean daukagu eztabaida bat. Orain dela gutxi Sorionekuak plataformak egin zuen manifestazioa Iruñan, eta bueno, horrekin bat egin izan genuen, eta bueno, hor ere, aldi berean ere, euskararen kontrako sektoren kritikak jasotzen ari gara sare sozialetan, bai? Bueno, horrek ere, nolabait gure lanaren aitortza eta norabide honean ari garela berresten du, ez? Zentzu horretan. Bai, eta zer espero da urte honetan Nafarroinezen Etxarrin? Bueno, espero dugu urriaren 8an izanen da, espero dugu eguraldi ona, espero dugu jendetza eta Nafarroatik ez ezik Euskal Herri osotik Euskal Zaleak etorriko direla. Esan bezala guk aldarrikatu nahi dugu ikastolon lana arrazgunetan, baina iruditzen zaigu Nafarroan dugun egoeran non ikasle erdiak baino gehiago ez du inongo kontakturik euskararekin. Funtsezkoa da, bai ikastolok eta baita administrazioko eskolek egiten duten lana, beharrezkoa da, eta bueno, espero dugu horren festa izatea eta horren aldarrikapena, ez? Eta hori da gure helburu azkenean, euskara behar dugu, euskaraz bizi nahi dugu, bai sakanan, baita tuteran ere, ez? Orduan, bueno, ematen du sakanan den egina dagoela eta inondik inora, hemen beharrak ere badaude, eta bueno, horretan ari gara egunero. Orduan, espero dugu egun atsegina izatea, ongi pasatzea, gozatzea, eta ere jasotzea euskaltzal horien guztien babesa, eta babes, emozionala, fisikoa, eta gero ere ekonomikoa. Helburu ekonomikotan ez dut komentatu, baina hor DBH-ko eraikina berritu nahi dugu jasotako diruarekin. Nahiko oso zarkitua dago, eta hor berrikuntzak egin beharko ditugu. Eta festaz aparte, nola parte hartu dezakegu edo nola lagundu dezakegu? Garbiketan, ostalarintzan, ezakit? Egun horretan bertan, hor, voluntario moduan aritzeko aukera asko egonen dira, baina gero ere esan behar da urtean zehar jardura desberdinak egiten ari garela. Iraian bertan ere gauza asko egonen dira, eta orain potentena da San Ferminak, ez? Eta hor, komentatuko du, baina programa zabala daukagu, eta hori ere bai, gure arropa, gure materiala ere oso arrakastatxo izaten ari dena, uda honetan, saiatuko gara, herritako festa guztietan, azoketan, eta bar, gure postua egoten, eta modu bat, bada, ere, adibidez, arropa hori, oso polita eta koloretsua dena, ere bai, erosten, ez? Eta gero, San Ferminak, hor egonen da, izanen dugu Nafarroinez txokoan, urtero bezala takoneran, lehengo Biztabeia hotela zegoen tokian, eta, izanen da, Nafarroako eta Iruñeko euskal zaleen txokoa. Hor, jarduera ugari egonen dira, gusto guztitakoak, aurrendako, helduendako, gazteendako, kontzertu potente batzuk antolatu dira, ere bai. Hor egonen da gure txozna, jan eta edateko eskaintza anitzarekin, eta hor, gonbidatzen ditugu guztiak parte hartzera eta bisita egitera gure txokora.
Hori da, Sanferminak hemen bertan ditugu eta oinez txokoan hainbat ekitaldi eta hainbat ekintza prestatu dituzue. Kontzertuak eta egonen dira? Zer nolako Bai, kontzertuak? esan bezala, egunero egonen dira kontzertuak eta eskaintza zabala eta bar gustu guztiendako. Eta bueno, pues hor nik uste gazteek ere topatuko dituztela, pues Nafarroan 1512 edo Brigade Loko bezalako taldeak, beste kontu batzuk Triki Dance eta Triki Teens bezalako taldeak erromeria egiteko, bertsolariak eta bueno, hor azken batean hor egonen da eskaintza ugari, ez? Aurrendako eskaintza bertsolariak, bueno, mota askotakoa, ez? Ordu desberdinetan eta hor kasi, pues bueno, goizetik gau arte, ez? Eta Horre, lehen komentatzen genuna, horre, han ere egiten da, Nafarroa Oinez txokoan, txupinazoa botatzen da, San Ferminei hasiera emateko, eta aurten, pues guk ere bai, aitortza egin nahi genion, iparraldeko ikastoletan, basoa euskaraz, beraien, bueno, selektibitate modukoa dena, azterketa hori, ez daukat euskaraz egiteko eskubiderik, kriston borroka egiten ari dira, ondorioak ere jasatzen ari dira, eta, bueno, pues horiei aitortza egin nahi genien, eta orduan Baionako Bernat Etxepare lizeotik etorriko da talde handi bat egun horretan, eta beraien ikasleetako batek botako du txupinazo hori, justu ez dakit lauan edo bostean bukatuko dute basoa, han iparralden, beraz, eta frantsesez egitera derrigortua izanen da ikasle hau, eta bueno, berak botako dut. Pixka bat ere, borroka horri ere, aitortza egin nahi genio, ze guk ere ikuspegi nazionala daukagu Euskal Herri osokoa, eta bueno, pues hor iparraldeko lagunak eta adiskideak pues hor gogoan izan nahi genituen. Eta txupinazoa ere 12 izanen da, edo Hori da, ordu ofizialean. beraz banandu beharko gara, ez? Bai. Udalean edo oinez txokoan. Eta Sanferminak aparte, beste ekitaldiren bat edo gauzaren bat eginen duzue? Bai, horre, bueno, urte osoa daramagu, gauza desberdinak egiten, horre ez dakit igual aipagarrienak izan dira, adibidez, horre egin genuen lehen komentatugu hezkuntza eta euskararen inguruko maingurua, oso potentea izan zen, maila altukoa, harrera oso ona izan zela, eta hori zen gure ekarpena egiteko modu bat, hor hainbat herritan ibili gara gure talo postuarekin, egin dugu jolas parke bat Sakanako herri txikietara joanen dena, iraian izanen dugu gure zirkuaren bisita Sakanan, hor, bueno, Joseba Tapiak berak ere kontzerturen bat ere eginen du, Euskaltzaindiaren bisita izanen dugu, bueno, ez gara aspertzen eta gauza desente egiten ari gara urtean zehar, eta oraindik gelditzen zaizkigunak. Orain batez ere Sanferminei begira ari gara, hori horrela da, eta bueno, pues hor dena prestatzen, dena ongi egoteko, zerbitzu ona emateko, baina hori, gero ere iraian normalean Nafarroa Oineza izaten da Nafarroa Oinez eguna prestatzeko hilabetea, gure kasuan guk beste martxa bat sartuko dugu eta ere ekitaldi ugari ere izanen ditugu iraian bertan. Eta irrikitan, ez? Nolakoa da euskararen erabilera etxarrin edo Sakanan? Kaletik entzuten da, jendartean? Bai, hemen berrez zonalde euskaldunean gaude eta, bueno, ezagutza maila oso altua da eta gaur egun ikasleen eguneko 80 piko D ereduan ikasten du. Kontua da, gero ere aldea dagoela herriz herri. Orduan hor, herri batzuek tradizio eta euskaldunagoak dira, esate baterako Arbizu, gure ikastora etortzen diren oso herri euskalduna da, eta erabilera handia da, etxarri ere nahikotxo, baina gero, badira, beste herri batzuk, naiz eta ondoan egon, bai ezagutza eta erabilera askoz txikiagoa dena, esate baterako, Kaiku edo Iturmendi, adibidez Urdiaingo egoera oso bitxia da, ezagutza oso handia da, baina erabilera jaitsi du izugarri, eta hori ikusten da transmisio arazo bat dagoela. Eta Sakanako mankomunitateak dela Sakana mailan euskararen ardura duen erakundeak egin zuen kale neurketa, orain dela
orain dela bi urte, eta emaitzak kurtso honen hasieran ezagutzera eman ziren, eta hori ikusten da, herri bat bilera jeitsi egin dela edo geldirik dagoela, ez? Orduan, nik uste erronka handia daukagula gure zonaldean euskararen aldeko eragileok, ikastolak, eskolak, aisialdian aritzen diren taldeak, eta bar, administrazioak, udalek euskara bultzatzeko, ez? Orduan, lehen esaten dizuna, hemen sakanan dena ez dago lortuta alderantziz, eta ikusten dugu joera handia euskaldunen artean batzutan erdaraz egiteko, eta horrek eskatzen gaitu izugarri, hori askotan gure ikasleen erreferentziak horiek dira, gero pantailek ekarri duten globalizazioa eta eragina izugarria da, eta gure ikasleen nabari dute, ez? Gaur egun tabletetan edo YouTubeen edo TikTok edo plataformetan ikusten duten ikusentzunezko iaia 89% erdaraz da. Orduan, hori nabari da, eta oso kezkaturik gaude, ez bakarrik gu, esan bezala mankomunitateak, udalek eta mundu guztia dago kezkaturik horrekin ez. Hala ere, euskararen erabilera gutxinaka handitzen ari dela esango zenuke, pixka bat. Ezagutza bai, eta ezagutza nik uste, oso bermatzen da, ez? Esan bezala, ikasle iaia guztiek ereduan ikasten dute, baina gero erabilera, hor dago, herri batzutan ikasle guztiak euskaldunak izan arren, gero beraien harreman naturala ez da euskaraz, ez? Eta nik uste hor sortu beharko ditugula esparruak euskaraz, naturaltasunez, konfidantzan eta lasai hitz egiteko, eta ikasleen erreferentziak edo aurren erreferentziak eta gazten erreferentziak euskaldunak izateko. Horretarako, ikastolak eta eskolek lan handia daukagu, baina guk bakarrik ezin dugu. Eta hor, ezinbestez behar dugu ingurunearen babesa eta administrazioaren babesa ez. Eta, ikusten dugu, Nafarroako gobernuaren politikak, hizkuntza politikak, ez datozela bat horrekin, babes eskasa dagoela, eta askotan baita kontrako adibidez, gaur egun Nafarroako gobernuak ez du egiten D-ereduaren aldeko matrikulazio aktiboa, matrikulazio kanpaina aktiboa, ez? Orduan, guk horretan ari gara, baina gu bakarrik ezin dugu. Hori da, ez animatu beharko genuke euskaraz pentsatzea eta egitea, ez hainbeste ikastea. Beraz, ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, baina gu jende animatuko dugu, Nafarroa oinez, San Ferminetan lehenengo oinez txokora heltzea, eta gero Nafarroa oinezen parte hartzea, gu horregonen gara, txaloa telebistarekin. Ongi etorriak izan ezarete baizuek, ikusle guztiak, eta hori, bi espazio horietan, ez? Bai San Ferminetan, giro apartagonen da, hor ere, nik uste familiendako espazio polita dela, baina gero ja gaua eguzkia sartzen denean, hor gazteek hartzen dute espazioa, eta hor ere kontzertu ederrak egonen dira gaztendako. Nafarroa oinez eguna bera aurrera gozurazki aukere esanen dugu horri buruz hitz egiteko, eta, hor konbidatuak zaudete guztiak, ez? Eta gero ere esan bezala, hor Nafarroa oinezeko material postuak herri-zerri ibiliko dira, eta horretan ere, zerbait erosten baduzue, oso ongi. Hori da, mila esker Inigo Oreia, Andra Mari Kastolako zuzendaria, gurekin egonda, eta plazer bat, eta hori animatu jendea parte hartzera, kontsumitzera eta euskaraz egitera. Oso ongi ba, eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Mila esker beste egun batez gurekin egoteagatik. Bihar ostirala astearen amaieran, egonen gara berriro ere, hemen beti bezala. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.